Aranguren telebistak aurkezten dizue Aran ipuinak. Mari Jainkosa, Zolina. Herrien historia oso anitza da, eta kasu hontan, Zolinako historia euskal mitologiarekin zerikusia dauka. Bazirudien, Mari Jainkosa Zolinan bertan bizi zela. Mari, adats luze zuena. Mari, natura ekoizten zuena. Mari, jainko eta jainkosen gainean zegona. Bazirudien, gure Mari Jainkosa, Zolinan, oraindikan Marizulo izena zuen zonalde batean, bizi zela. Orain oso aldatuta dago, aritzez beteta. Mari, eguna eta gaua orekatzen duena. Mari, animaliak eta landaraeak orekatzen dituena. Mari, uzta, emankortasuna eta euria menderatzen duena. Orain, Zolinan bertan, txurruta bidea hartzen badugu, ailegatuko gara berehala zonalde batera, non ipuruak eta bazaranak Mariri esker edatzen zirela. Klik, klok, apo bat urmaelaren hartzean. Krok, krok, igel bat jauzi egiten. Bzzz, burruntziak egan egiten. Mari, Eskoritzeko urmaelaren ondoan, orkatz bat bihurtua, Marik animalien itxura hartzen zuelako, Mari egoten zen jauzi egiten, korrika egiten, ipuruak eta horreak inguratzen, egun guztia. Eta bere oinatzak uzten zituen lur eze horretan. Klik, klop, apo bat urmaelaren ondoan. Kro, kro, igel bat jauzi egiten. Burruntziak egan egiten. Oso pozik zegoen Mari gure lekuan. Ezpata zarata entzun zuenean. Ezpata zarata. Bai, inoiz ikusita ez zituen gizon armatuak agertu ziren baiaran. Erromatarrak ziren. Eta erromatarrak bere imperioan ditzen ari ziren. Leku batera ailegatu, lur guztia eraldatu, iturburutik ura bideratu haien kanpaldietara eramateko, eta dondorrak aukeratu, hortik dena ikusteko, eta esiekin kanpamendua babesteko. Landareak sustraitik atera, zuaitzak lurrera bota, oreka erabat suntsituta, berarentzat ez baitzen. Garrantzitsua, natura edo ingurumena, bakarrik importantena izan zen gero, eta lur gehiago, baientzat eduki. Klip, klop, apo bat urmaelaren ondoan. Krok, kro, igel bat jauzi egiten. Burruntziak egan egiten. Mari bere honetik aterata zegoen. Ezagutzen zuen zonaldea, orain erabat orekatuta zegoen. Berarentzat etzen posible han bizitzen jarraitzea. Eta dakizuenez bezala, 7 urtez behin, Mari lekuz aldatzen da. Eta hori izan zen egin zuena. Hodei gorri bat izanen balitz bezala, edo haize bortitz batez, leku batetik bertzera bizitzera joaten da. Baina joan baino lehen, klip, klop, apo bat urmaelaren ondoan. Krok, kro, igel bat jauzi egiten. Burruntziak egan egiten. Bere adatxetatik lore batzuk kendu zituen, eta amodioz, Zolinako unean utzi zituen. Gainera,
Etxe guztietan eguzkilore batzuk paratu zituen hango biztanleei babesa emateko eta espiritu ilunak usatzeko. Mari, agur, egin zun, agur, zonalde, herriari, eta dakizuen bezala. Klik, klo, apo bat urbaelaren ondoan, kro, kro, igel bat jauzi egiten, burruntziak egan egiten.